Bizipar, getxok, eraikina dugun udalerri mota simbolizatzen du. Etorkizunari ausardiaz behiratzen dion getxo. Iraunkortasunaren alde egiten duena. Ez eslogan gisa baizik, eta komunitateko bizitza ulertzeko modu gisa. Hemen, aparkatzen den biziketa bakoitza ingurune garbiago, seguruago eta gizati harrago baten aldeko aukera kontzientzia da. Eta araude gisa dugun konpromisoa da aukera horrik zerbitzuekin laguntzea. Konfidantza sortzeko eta pertsona guztientzat jasangarriagoa, osasungarriagoa eta irisgarriagoa den mugikortasun ederu baterantz aurrera egiteko. Horrelako ekimenak udala hiri jasangarriago eta atseginago baterantz aurrera egiteko duen konpromisoen adibide dira. Mugikortasun aktiboa bultzatuz, biziketarentzako azpiegiturak hobetuz eta gure auzetan emisioak murrizten eta bizi kalitatea hobetzen lagunduko duten garraio alternatibaz sustatuz. Mugitzeko moduan hartzen dugun erabaki txiki bakoitzak. Etorkizunerako nahi dugun getxo eraikitzen laguntzen digute.